garai hartan nire helburu esan bertzotan ondo itxia. Ondo, zuzen, ofiziotan bizi eta bakarka sakon, ez? Baina gutxi gora bera, estandar horreik betetzeko alegine eitzen naben nik uste dut. Eta hori oinatzera begire jarritxe nik uste dut egin dutela urte askotan zier. Oindala oso gutxi arte. Nik uste dut momentu batzutan nik nire buruei jarritako neurrire ailago nintzela, txapelketaren baten edo. Baina, hortik aparte, uste dut neko gora beratzu izena zela zentzu hortan. Karo, oin esan dut, betian izaiatu nazela estandar horren barruen eitzen eta niri gustoko jaten hortik urten eta bide personal bat eitzen hastia, ez? Eta nik uste dut ondion hortan hasi behena zela hain. Oin, justo udazken hontan eta aurreko txapelketan begai igual apur bat, baina buruei buelta batzuk emoten azteza, txapelketara soietz edo plazatara soietz eta gurozu ondo kantau eta jentiekin, jentie zuri entzuten ondo gustora geratu, baina benetan segurozu esan edo, zein da benetako zure estilu, ez?